Bai, objektibotasuna zaintzen dugu, Kazetaritza lana serioa izan daiteke, ikuspuntu azidoa baldin badu ere. Edo nolare, bai, aintzat hartuta. Bale ba, ederki. Eize, Gipuzkoako Foru Aldundiari buruz modu baikorrean hitz egiteko parada dugu. Ez dugu hitzengo soilik Donostiako Erraustegiari buruz eta isuri kolore berde duten hori buruz. Gaur, bestelako ibai batzuei buruz hitzengo izan ere, Gipuzkoan ibaiak salbatzeko asmotan gabiltza eta horretan oztopoak kentzea izango da aurreneko urratsa. Eta ikusi duzuen eran, zen nolako garrantzia izango duen urak, gure ibaiek, eta etorkizunari begira zer esan. Aizue, urari buruz hasi nahi izan dugu gaurko albistegi azido hau, zergatik? Lehorte betean gaudelako Euskal Herriak baditu milaka aurpegi, baina aizue, lehortea gero eta gehiago antzematen den zerbait da, baina zergatik? Edo nolare, heldu diozagun gaiari, zein da azken ordua, udane arbeo astigarraga. Lehortea gogorrak ari dira izaten esaterako karrantza hornitzen duten. Bi urtegiak une kritikoan aurkitzen dira, alegia, Zerroja eta Largaineda urtegiak 124an eta 113an daude une honetan. Urren ez urren eta hori ala, egunero gaurtik hasita 200.000 litro ur jasoko ditu Kantabriatik iritsitako kamioietan. Bestalde, Nafarroara begira esako urtegia ere une kritikoan aurkitzen da, 116an dago beteta. Oraintxe bertan eta adierazi dute 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izan ez gero, eten egingo dutela eta 74 hektometro kubiko daude une honetan. Bertatik hornitzen du bardeak eta beraz, larrialdi arriskuan jarraitzen du une honetan. Gauzak honela, esako urtegira joango gara laster, baina lehenago Bilbo handitik, zergatik? Aizue, zuena hotxa nahi dugula entzun. Jakin nahi dugu, hiritarrok zer dio zuen. Izan ere, gure urtxorrota eteteko arriskoan ote da, klima larrialdia, honezkero etxe atarian ote dugu, jabetu gabe gainera. Munduekan bizeten dau. Geure kulpi gaitu bai, azkanien geu gara horren eragileek, ezta? Eta zuta asko bai provokobek izen die. Osea, karo, azkanin horre dana da, ez? Bata bestinatzen dator, orduan situazio txarra bai. Argi dago, aldaketa klimatikoa hori hortxe dagoela, gero eta gehiago igertzen da, argiago dago aldatzen ari dela eguraldia. Ni akordatzen naz, gazte denboretan udan, urtetako beti urteten ginela jertxe batekaz. Gero arrazaldietan beti freskago egiten da. Gero euria egiten da benean ez da lehen bezala egiten. Oin, kriston trumuioak botatzen da bez, ekeitzak, hori. Eta negua, baterak izenan etorriko da. Egia da, urtez urte zuten asuntoa zorionez guri hemen inguruan ez jaku tokau, baina leku guztietan horrek ikusten diren ez zutea bakarrik, ugaldeak, nitek baizeteak, olako gauzak, eta esan urte asko doaz ja, entzuten hori badatorrela, etorri da, hemen dago, urteak da hemen daukagula, eta ez dut uste askorik egin alden guztia egiten danik. Ez bakarrik herritarrok kaleko jendeak, gauza batzuk egin aldi duzu reziklatu, bestea, aldanik eta argi gutxien gaztau eta hori, baina baliabideak gero eta gitxiago dira, klima aldaketa hemen dago, eta ez da erraza aldatzea, hau da kotxe elektrikoa daukagu, baina
azpiegiturak ondo jartzen ez badira, gobernuek ez badute horren apostu, benetako apostu bat egiten, barrikarrok gauza handirik ezin dugu egin aldaketa horretarako. Esaten dutenez, dena okerreragoa joango da. Nik ez dut uste urtero joango dela okerreragoa, ze da aldakorra. Izango dugu, udak edo udazkenak batzutan gogorragoak, gero makalagoak, baina gauza bat kontutan izan behar dugu. Naiz eta uda oso gogorra da beroagatik, ikusi kontutan izan behar da keak eta zuteak. Claro, badakigu zute handiak izan direla eta lur hori berpizterakoan pasako dira 15-20 urte eta jarraituko dugu beroarekin. Orduan, hori konpondu baino lehen izango dugu beste zuteak. Orduan, egoera oso larria izango da. Benetan gaizki pasa dute, bai Nafarroan, Araban ere bai, Nafarroan bereziki, eta horri gaineratu diezaiogun, esate baterako, bere garaian ezarretako urtegi sistema. Ureztatze sistema horiek zer honako emaitzak dituzten gaur egun, une honetan, esako urtegia, oso bajo dugu. Maiatzatik honako prezipitazio eskaseko hilabeteek ondorio kezkagarriak utzi dituzte foru komunitatean. Nafarroako urtegi garrantzitsuenak Aiotz, Eugi, Itoitz eta Esa, alegia ez dira beren edukieraren 30 biltzera iritsi. Laurak lurraldean bildutako ur edukiera osoaren 82 osatzen dute. Baina dudarik gabe Esako urtegia da gehien kezkatzen duenak. Izan ere momentu honetan presaren 16% besterik ez dago beteta. Hala eta guztiz ere lasaitasun mezua zabaldu nahi du berriz ere Euroko Konfederazio Hidrografikoak. Argitu du oraingoz ez dela arazorik izango ur hornidurarekin. Baina ohartarazi egin zuten ere euririk egin ezean eten egin beharko zutela Bardeako ureztatze sistema. Horretarako muga bat ezarri dute presak gutxienez 50 hektometro kubiko ur behar ditu. Gauzak horrela gaur egun Esako urtegiak 74 hektometro ur besterik ez ditu. Bardeako ureztatze kanpaina eteteak Zangoza, Kaseda, Esa, Melida eta Kaparrosoko nekazarei eraginen lieke modu zuzenean. Eta egoerari helduz ez alzeizue iruditzen, akaso kudeaketa hauetan parte hartze zuzena duten erakunden ahotsa ez dela behar bezain beste entzuten. Izan ere, etxeko urtxorrotaren kudeaketa ez alda gertuen duen instituziotik etortzen udaletxeetatik alegia. Ur partzuergoak nolatan daude osatuta. Akaso azpiegitura handiekin lotutako urra auzia dira mahai gainean daudenak, baina gertuen ditugun lurretan gertatzen ari diren auziak behar bezala heltzen ari ote dira geurera. Aizue, egunotan Karrantza albiste dugu. Busturi aldean ere, bada arazo sakonik eta alkateek diotena aintzat hartzekoa da. Lehorten arrazoia klima aldaketa, klima larrialdia ote da soilik edota kudeaketa zehatz batzuren ustiaketa zentzuaren ondorio akaso? Gainean, eta gero lurrazpian badauzkagu akuiferoak, lurrazalekoetan zer gertatu da, adibidez eukaliptuak landatu direla kapazioen dituan. Landatu direnetik eta guztialdeko urpartzeko langile egiten zuten aforoen arabera, 20% murriztu da urremaria. Hori, bat, azkanengo 15-20 urtetan, ez oso luzean, desente, gutxiago daukagu lurrazalean. Eta lurrazpian zer gertatu da, lurrazpian egondan akuifero importanteetako Gernikako da, lurrazpian akuifero garrantzitsua dago, horrek gutxu ezberdinak ditu, eta horietako bat, esate baterako, nabarmen kutsatu zen garaian, naiz eta izan beste perimetroak, protezio guztiak eta Bai, zer moduz Gasteiz alde horretatik. Aizue, aste honetako sakoneana, asterokoa nondik nora? Ados ainan aldera, ederki, oso ongi, gero arte eskerrik asko. Aizue, lankideek Gasteiztik diote, lehortarekin lotuta zer ikusia duen sakonana prest dutela. Zeri buruz, aizue, gatzarekin lotuta
gatzaren arana, Ainan alde hori ezagutzen alduzue, lehorteak bertan ere eragina badu. Aizue, gatz pixkat ere behar izaten dugu, baina ez dakit nore bitxiko garen, paso honetan. Uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Alabaina, gatzaren ekoizpenak gora egin du. Ainanako gatzaranak 5.500 larrain ditu, baina ez dira guztiak erabiltzen, hainbeste gatz ez delako behar. Bertan, gatzaranan 40-50 langile daude eta udaberritik udaren amaierar arte gatza jasotzen dute. Aurten inoiz baino lehenago bildu dute ekoiztu behar duten kopurua. Aurten aurreratu da pizkaut gatza, zeren eta eguzkia oso gogor etorri izan udan, eta, bueno, azkenean, uztailaren azken egunetan, ia euki genuen eginda uzta, baina gero abuztuan eta iraila arte egiten dugu hori, hartzen dugu erak, egiten dugu mantentzeko zerak eta hori. Udaberrian hasten da gatza ekoizteko sasoia eta irailaren amaieran larrainak uztu behar dira. Gatza biltzea oso prozesu azkarra da. Putzuetan betetzen dugu eta putzuetatik gero botatzen dugu eratara trabuketeri esker, ze holan hartzen dugu trabuketea, hartzen dugula ura eta pizkau botatzen dugu eta betetzen dugu erak, larrainak. Orduan, uzten dugu holan, ze dauka gutxi gora bera 2-4 zentimetroko ura, eta uzten dugu. Eta lehenengo azala, hemen ikusten dela, haizeari esker eta eguzkiari esker, ateratzen dira eskatak, edo loreak, gatz loreak. Hor, hartzen dugu gatz loreak, eta gordetzen dugu. Horiek super espezialak dira. Eta gero, uzten dugu beste gatza, ze beko larrainan geratzen da gatza, eta gatza hau, pizkau, itzatzita dauz. Orduan hartzen dugu gure erremintak, adibidez, hau, eta hasten gea biltzen, hola, pizkak, ikusten dela, nola hartzen dugu, eta horrela hori egiteko. Orduan, piloa geratzen da hemen, hau egiteko irauten du 2 egun gutxi gora bera. Eta gero, hemendik hartzen dugu txaron honekin, eta botatzen dugu biltegira gordetzeko, irailar arte. Ainanako gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtzetatik, konexioak hobetu eta digitalizazioaren aurrera pausoak emateko. Aurre ikusitako esku hartzen artean, inguruko ibilbideen egokitzapena eta baliabide turistikoen zabalpena daude. Digitalizazioa, adibidez, ekoetxe bat egiteko, hori interpretazioko zerak egiteko hemen, eta hori izango da, biltegi handi horretan, ze izan zen aintzinean balneario bat. Gero gatzainana eta gezaltzainana ze dauz errepide bat erditik. Orduan diru horrekin egin behar dabe lotura eta arriskuak txikitzeko edo murrizteko. Aizue, edonolare, gure osasuna zentzu egin batetan antolatzen da, ezta? Eta, aizue, espiritua nolabait elikatuta, pozarren, animo pixka batekin, dena beltz ikusi ezkero zaila baita, bizitza honetan aurrera egitea. Ez dizuet hitz egingo Donostiako egia auzo independienteko porrontxo jaiak bihar hasiko direla, hori bihar aipatuko dizugu, baina gaur, hainbeste ekaitz, eskasia eta uda honetan
enbata dator esketxarekin matraka esente eman dizuegu, baina ziur gaude, baten batek ziur, oraindik ez duela honen berririk. Aurrera, uda honetan kolpez kolpe lantaldeak osatu den mini web telebista serie miragarria. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari, izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea, edo Gerarioak landatuko ditu haien ordez. Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu, galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi oso, bea baldimade inguru ontako pitonizarik onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zin hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan? Etzigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andretxita gurgarria. Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magizima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzela Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Ixo, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan, Itxaron, zerbait gertatzen ari da. Egia da, begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Bai, nola okurritu zaizu horrela, bapatean agertzea? Jode, esan zidan denborantxo pasatzen agertzeko, ez zagan fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agrepena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du.
Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Zein ederrak dira inkreditoriek, ez da? Eta aizue, momentu edo une unkigarri hauek eskainita, ez goazela, hemen segitzen dugula. Aizue, badakizue antzerki izaleak bagarela, ez da kasketa kabareta, bata eta matrakarik ez da falta, baina gureak kazetaritza ere bada, eta azidoa izan da ere, motorra berotzen, dagoeneko martxan hasi garen honetan, dagoeneko aurreratu ditzazuekegu, motor berotze lan hauek nolabait atzan utzita, kolpez kolpe makina betean itzuleran badatorrela. Naroa eta gainerakoak lasterera izango ditugu bueltan, naroa non ote dugu, naroa iturri ezaztu, gurekin izango dugula laster kolpez kolpe lan taldean. Astazken eta asteburu gauetako iluntzeko saio, gaueko saioaren gidari lanetan. ¡Enteratu eres! Aio! Naroa? Bai. Naroa? Aio, ekizemuz. Bai, Naroa. Arazo txiki bat daukagula. Arazo bat daukagula? Bakarra? Bueno. Bai, jendiak ikusiten gaitula. Ostra! Bai, ikusten gaituztela. Ikusten gaituztela. Raro biratzen ziala. Audientzia daukagula. Bai. Eki, Naroa. Eki. Naroa, nun zaude? Eki. Nun zaude, zaldiazu esan lanean zenbiltzala honezkero. Non esto... Naroa. Bueno, zera. Bai, bueno, vale. Cancunen habla neska. Zenean, Baino, hane hongo nahizela, ez arduratu, azalduko non da. Ez jaten itaz libratuko, cabrones? Ja. Bai, ene. Bueno, kito. Dagonarekin aurre egingo dugu beti bezala, xe. Naroari kontuak eskatuko izkiogu bueltan, hori bai. Baina izue, ez galdu, kontuz kolte, bueltan da, antenatikat. Baina zuen emisioan, zuen etxeetan. Iragarkien tarte hau eta gero, aizue, gaur albiste baditugu estelako kontuak, eta badakizue, Amaikak Nafarroan edapena dexentekoa baduela, ager jardunaldiak ere laster izango dira, azkoien izango dira, datozen hilabetetan etorriko diren albistetxoak dira horiek, ez baita aztekoa, euskarak erronka handiak dituela, eta hiriburu zarretik haratago, erronka garrantzitsu ederrak ere badakartzatela. Aizue, aurretik baina, euskara bakarrik ez, neskatasuna aldarrikatzen datoz ager baskonun lurraldetik